Berrien atala orain sarean zehar honetan, eta beti bezala azkenengo kontuak komentatzeko teknologiari buruzkoak, gure programa honetan jasotzen dugu Borja Arbosa. Arratsaldeon, Borja? Arratsaldeon, Inigo. Ze moduz azken bi aste hauek? Ordenagailu bat izan ezik antivirus bat behar dut. Ostras, vale, claro, hor geratu nez pentsatuz, baina antivirusa, quiero decir, nire ordenagailuak oso ondo daude, baina ni antivirus bat behar dut. Zu antivirusa behar duz. Agian antivirusa ez da deitzen Kaspersky edo deitzen da Frenadol, baina... Frenadol teknikoki ez da antivirusa. Ez da antivirus, bakarri sintomak pizkal... Kentzeko, baina ez du virusak kentzen. Hor daukagu. Virusa ja pazientziarekin kenduko dugu. Borja Arbosa, gaixorik. Ze moduz jaso duzu Trumpen bigarren presidentzia hau? Oso gutxi ikusi dut, eta ikusi dudan ez gustatu. Adibidez? Bueno, guztiok ikusi dugu Elon Musken bideoa, ez da? Ostras, hori da ikusi dudan guztia. Baina hori, nire ustez, laburpen oso on bat da, niretzako, naiz eta beste guztia ez ikusi, laburtzen du oso ondo. Bai, gainera, en fin, ez da... Gero ja, 4 urte hor geratzen dira ikusteko zer egiten duen Trump, beste 4 urte atzerakada begira daukagu ikusteko zer egin zuen presidentean zegoenean, baina beste 4 urte, ikusiko dugu nola gauzatzen diren bere planak edo ez dakigu zer. Hori egia da, etorkizunaz ez dakigula nola izango den, baina egia da ere, eta TikTokeko kasua ere komentatuko dugu orain, hori ikusita, hau da, gainera sare sozial oso popular bat eramaten duen pertsona horrelako keinua egiten, ideia oso argia ematen digu nola bideratuko duen bere sare soziala, bere enpresa, esan duguna, nahi duzuen bezala, bere negozioak azken finean. Orduan, claro, nik ja ez bakarrik ulertzen dut, baina ja aktiboki jarri naiz erabiltzaile askoren postuan beste alternatiba bat bilatzen Twitterez erabiltzeko. Blue Skyra goaz. Nahi baduzu. Nire kasua ez da izango. Azkenean ikusten dudarako arrisku berdina daukagula. Mastodonekin konparatuta. Hau da, Blue Sky aukera bat da ezaguna delako, hau da, Twitterren estilo berdina, diseinu ia berdina eta bar, baina arriskua hor berriz dago. Blue Sky popularra egiten bada, diru sarrerak baditu eta noizbait saltzen bada, ez dakigun horren eskutan bukatuko da. Nire ustez gutxienez ikusita nola izan zen Trumpen administrazioa 2016 eta 2020, nire ustez bere administrazioa keinu asko dauzka, eta marketing, azkenean Trump eta baita ere Musk enpresa pertsonak dira, eta beraiek bere interes ekonomikoak dauzkate, eta horrela kudeatu dituzte beren enpresa guztiak diru sarrerak lortzeko. Eta imaginatzen dut mentalitate horrekin datorrela, edo datostela Amerikako administrazioa. Orduan, azkenean beraien estrategia, edo horrela ikusi nuen ni pasaden mandatoan, gauza asko izatea, baina gutxi egitea. Azkenean, iruditzen du gauza asko egiten dituela, baina gero ja ez duzu konkretuki asko ikusten, noski beti dauka titular bat, baina gero gauzatzeko gauzak azkenean, hau nola bukatu da, agian ez da enbesterako, edo indarra galtzen du ahotik, zaldia esaten du bezala. Eta behitu, nire berri hau agian lehenengo froga bat da horrela. Berri horri buruz momentu batean itzengo dugu, baina egia da, jende asko doala Twitterretik kanpo, batzuk Blue Skyra, beste batzuk Mastodonera, nire kasuan gutxika Mastodonera noa, baina eske Mastodonen ez dau
ia jarraitzen dudan inor. Orduan, jende gehiena Blue Skyra pasatu da. Orduan, pues, bakarrik nago. Hau da, Telegram hasi zen bezala, momentu horretan ez zegoela inor Telegramen, hor gaude. Emaio zu pare bat urte, edo pare bat pare. Edo pare bat, edo bi, edo hiru pare. En fin, ikusiko. Komentatu behar genuen berria, Trumpekin erlazioa daukana eta azken finean sare sozialekin ere erlazioa daukana, izan da pixkat berri Trumpa, hau da... berri Trump? Jo, bai. TikTok berak egindako berria izan da, eta haiek egosi dute kontu hau, eta haiek konpondu dute, inork inork kokakotxen artean ezer konkretuki egin gabe. Testu ingurua pizkat jartzeko, gogoratuko duzue 2024ko apirilean Amerikako Estatu Batuetako Kongresuak onartu zuela Estatu Batuarrak atzerriko aurkarien kontrolatutako aplikazioetatik babesteko legea Tela izenarekin, basikoki TikTok pizkat kontratzeko ByteDance Txinako enpresa nagusiari bere operazioak urtarrilaren 19 baino lehen saltzea eskatzeko. Bestela, zigorrak, isunak eta bar, egon leike ByteDance esan zuen hau zalantzak sortzen zituela eta basikoki konstituzionaltasun zalantza bat planteatu zuen Auzitegi Gorenaren aurrean. Urtarrilaren 19 data ez da kasuala, Bidenen mandatoa amaitzen zelako 19. Kontua izan da, justizia beti bezala oso azkar joan dela, eta urtarrilaren 17an, esto es de broma, urtarrilaren 17an Auzitegi Gorenak eman du bere emaitza, esanez lege hori, haientzat, konstituzionaltasunaren barruan jartzen dela, Estatu Batuak eskubide daukala, bere kanpoko erlazioak kontrolatzeko. Esan dugu eta importantea da esatea zigorrak eta isunak daudela lege horretan, baino ez da bakarrik sare soziala iztea, beste motatako zigorrak daude, haien artean zigor ekonomikoak. Orduan ez da txuria edo beltza TikTok mantendu edo itxi, hori esen inoiz egoera. Baino dena den, urtarrilaren 18an TikTok egin zuen segulako itxiera, esan ez dugu zerbitzua emango hemendik aurrera. 170 milioi erabiltzaile hor utzi zituen, mesutxo batekin, esan ez une horretan ez dagoela eskuragarri sare soziala, eta gero mezu hori aldatu zuten jartzeko, ojo kuidau, zorionez Trump presidenteak adierazi du gurekin lan egingo duela TikTok berrezartzeko irten bide batean behin kargua hartuta. Egia da, Trump esan zuen, hau konponduko zuela, bera, behin kargua hartuta. Beste partetik, Joe Bidenen administrazioak esan zuen, haiek zutela ez ere egingo, ya, para lo que me queda, paso. Eta, azken finean honen emaitza eta TikToken berriz irekitzea etorri da hitzen bidean. Hau da, hurrengo egunean, urtarrilaren 19an, Trumpek iragarri zuen agindu exekutibo bat egingo zuela TikTok enpresari 80 eguneko luzapena emateko, bere kompetentzien artean dagoena. Hau da, agindu hori egia da egin duela, baina itxiera
esen derrigorrezkoa, lusapena eman du, eta TikTok zerbitzua berrezarri du, Trumpi eskerrak emanez, konkretuki jarri dute mezu oso polit batean aplikazioa irekitzerakoan, eskerrik asko zuen pazientzia eta laguntzagatik, Trump presidentearen ahaleginen ondorioz, TikTok bueltan da estatu batuetan. Zeizan da hau konkretuki, ni horreitik ez daukat oso argi. Publizitate kampaina bat? Bai, bueno. Aparte, publizitate kampainarik ordaindu ezina, pues, ez dagoelako dirurik heltzeko 180 milioi pertsonei hain efektiboki eta hain askar, ziur. Bai, bueno, agian bai. Ez dakigo, azkenean nik esan dudan bezala minutu batzuk atzerago barkatu, Trumpen administrazioa keinu asko dauzka eta marketinga oso ondo kontrolatzen du, orduan horregatik da presidentea. Orduan, agian hau pres zegoen edo ez dakigu, eta ez da jakingo dugun edo ez momentu batean ez nago ziur. Orduan, galdera da, pentsatzen du Trumpek TikTok mantentzeko, hau da, lege hau bertan bera utziko du eta bueltatuko da estatuko pasazen estatukoora, edo TikTok eri eskatuko dio 80 egun hauetan, edo emango dio beste 80 eta beste 80 eta jarraituko du alduen arte bere baldintzak aldatzeko. Hau da, ze pentsatzen du Donald Trump? Hau konpondu aldela negoziazioarekin eta orduan 80 egun eman, edo hau ez dugu negoziatuko, baizik eta legea suntsituko dugu, eta omen mantenduko dut prorroga hau bakarrik legea bertan bera utzi aldugun arte. Galdera ona gainera, kontuan hartuta, aukerak egon direla TikTok saltzeko, bai parte bat, bai osoa, eta ByteDance ez du mugimendurik egin azken hilabetetan, eskaintzak izan ditu, baina esan du ezetz. Orduan, eta gainera, beste kontu bat hemen erdian jarriz, zergatik heldu gara puntu honetara, zergatik kongresuak onartu zuen lege hori, beste batzuen artean Trump esan zuelako argi eta garbi, TikTok eta horrelakoak mehatxu bat zirela, estatu batuarren datuak Txinan tratatzen ari zirelako, ez dakigu zertarako. Orduan hori gure egoerarako eta gure segurtasunerako mehatxu bat da. Bai, gutxienez nidakidan ez, Trump ez dauka lagun asko Txinan. Orduan, zergatik bapatean horrelako favore bat ematen diozu Txinako sare sozial bati, zergatik zertarako ez dut ulertzen. Agian oraindik historionen bukaera etortzeko dago eta orduan jakingo dugu gehiago, edo konklusio berenak aterako ditugu. Espero dut. Ni beter espero dut, baina bueno, eske azkenean izan da hori, zarat asko eta azken asteburu honetan zarat asko egon da, bueno, pasadenean zarat asko egon da kontu honen aurrean, baina bueno, eta gainera parte bat izan dela sare sozialak bera hor dago botatzen, hau da, ez zuten itxiera egin behar, ez zuten sare soziala itxe behar, legeak jartzen duela, bestela Espainian, Europan eta estatu batuetan suposatzen dut nahiko berdina izango dela, zure ezin duzu lege egiten duen entitate bezala ezin duzu jarri lege batean zigorra, zerbaiten zigorra automatikoki dela zure enpresaren itxiera, progresibotasun bat egon beharko da. Depende ze zigor, depende ze orduan, egiten duzun. Lehenengo frogatu behar da akusazio hori edo lege hori urratzen ari duzula, eta bigarrenik lege horren zigorra izan behar da urraketaren proportzionala. Orduan, ni suposatzen dut, eta hori irakurri dut hainbat komunikabideetan, ez zela zuzenean TikTok izteko
baina aukera ematen zuen, azkenean, zuk esan duzun bezala zigorrak progresiboak dira, baina bere maila gorenean aukera ematen badiot administrazioari enpresa bat bertan bera izteko eta beren operazioak debekatzeko herrialde osoan, hori ikusi behar da baita ere zer gertatzen den, baina bakarrik aitzaki bat behar dute, hau da, ez aitzakia, baizik eta legeak esaten duena hori pasatzea. Agian, beraiek ez daude ados hori aukera bat izatekotan. Vale, baina... Hau da, murriztu hor eta gutxi isun guztiak isun ekonomikotan. Claro, baina relato honetan haiek aurkeztu dute, TikTok aurkeztu du itxiera, lege horretan zegoen zigor bakar bezala eta reakzionatu dute zigor hori inposatu den bezala. Ez dela inposatu, inork ez duela esan, orduan, egin dute, bueno... Jarriko dizut, ez da gauza berdina, baina jarriko dizut adibida, imaginatu aquí Espainian administrazio publikoak egiten duela, izun katalogo bat, nahi desun arloan, trafiko, adibidez, eta esaten dutela, bueno, isun ekonomikoak edo gartzelara eraman ahal zaitugu. Eta esan ez, bueno, hori ez da konstituzioak esaten duena, ni gartzelara jun behar banaiz, hori epaile bat esan behar du. Delito, penal, eta hori guztia. Administrazioak ezin du jarri isunak gartzelara eramanten zaituztenak. Bakarrik justizia eta bakarrik epaileak. Orduan, zer da egiten duzu lehenengo gauza? Protesta, bigarren gauza, konstituzionala joan, beraiek esango dute hori konstituzionala den ala ez, spoiler, zigorrazki, bai. Eta hirugarren gauza, agian herrialdetik kanpo juten zara, baina por si acaso herrialdetik kanpo jutea, bai, baina zu esara gartzelan sartzen voluntarioki esan eske lege honetan gartzela edateko kasu honetan esara gartzela sartzen egiten duzun ekibalentea da herrialdetik kanpo jun egin alduzun bakarra. Vale, kasu honetan, TikToken kasuan esaten dute, bueno, nos vamos, baina ez da voluntarioki, gure aukera bakarra da pa que no nos echen. Ja, baina... Bueno, gartzela kendu, deportazioa nahi baduzu. Bueno, deportazioa uste dut administratiboki egin leikela. Chorrada, o sea, detalle ikusi beharko nuke, baina nazional den pertsona bati uste dut horrelako izuna ez da posible, ez pasara nazionala bai, baina claro, TikTok kasu honetan Txina tarra da bai, baina bueno, kasu estremo bat jartzen dizut, dakidana konstituzionala ez dena protesta moduan, vale. Ulertu kontua, baina eske ni ez nuke limite horretara joango, gainera kontuan hartuta eta Sam Altman OpenAI-ko zebak duela gutxi esan du, bueno, argitaratu dela uste dut milioi dolar horrelako zerbait manduela Trumpeko kanpainarentzat. Eta hori argitaratu denean, berak esan du, bueno, eta Joe Bideneko kanpainarentzat beste €1.000.000 eman nuenean, ze berri egin zenituzten. Bai, bueno, kontestua... Hau pizkat berdin, jakinda edo kontuan hartuta beste presidente bat etorriko denean, beste bat etorriko dela, azkenean Trump, hau bere azken mandatoa izango da, bai ala bai. Orduan, beste tipo bat agertuko da. Ez dakigu nor eta ez dakigu nola. Baina beste tipo bat agertuko da. Orduan, momentu honetan, hain keinu handia egitea Trumpen favorean zertaro, azkenean ez da, zure laguna izango da 4 urte hauetan, 4 urte hauek pasata ikusiko dugu. Bai, baina bueno, 4 urte horietan diru sarrera asko egin aldituzu. Baita, hori egia da. Bueno, ja kontu hau lasaita informazioa falta zaigu, orduan denbora emango diogu eta gehiago jakinda ze falta zaigu konkretuki zer gertatuko den 80 urte barkatu egun pasaten direnean. Bueno, hori ja ikusiko dugu. 80 urte baita ere, baina hori ez dugu jakinko imaginatzen du. 80 egun. Baina, claro, honen emaitza, zu esan duzu lehen, lege hau bertan bera ustea
ez dakit, claro, eta estatu batuetako politika, ni ez dakit hori da. Ezer, eta zu suposatzen dut gutxi. Ez dakit presidentearen eskuan egongo dela lege bat bertan bera uste da, edo kongresuaren... Bere partidoa, bera baino gehiago. Izango da kongresuaren kontua. Errepublikarrak daukate gehiengoa kongresuan? Ez dakit nola bukatu. Ez daukat informazioa. Orduan, denboremon, eta ondorioak aterako ditugu informazio gehiago daukagunean. Ez zu, horreitxe bertan, momentu horretan ikusi. Nahi duzu nor dauka gehiengoa. Bai, errepublikarrak gehiengoa daukate, bai senatuan, bai representanten kameran. Orduan, bai, lege hau aldatzeko Trumpen eskuan egoleketa, eta bere alderdi politikoaren eskuan, kasu honetan. Bueno, haiek erabakitzen dutena, ikusiko dugu urrengo 3 hilabete hauetan. Ez dugu legea alde batera utziko, eta kasu honetan auzitegiak ez ditugu alde batera utziko komentatzeko Espainian gertatzen ari den eskaera oso kurioso bat. Azken egunetan edo hilabetetan ez baduzue ezer ikusi eta ezer irakurri, pizkat kontatuko dizuegu. Auzitegi goreneko magistratuak, kasu honetan Angel Hurtadok, estatuko fiskal nagusiari Álvaro García Ortiz deitzen dena, kontu pertsonaren datuak eskatu dizkie Googleri eta WhatsAppi. Bi enpresa auzitegi gorenak estatuko fiskal nagusiaren aurkako auzia bideratu du sekretuak ezagutarazten usteko delitua egotzita. Hau suposatzen dut jakingo duzue. Kontua da 2024ko martxoaren 8tik 14ra fiskalak erabilitako mesularitzako aplikazioen eta mezu elektronikoen informazioa berreskuratzea du helburu neurri honetan. Egun horietan delitu fiskalengatiko ikerketa batekin lotutako informazio konfidentzialaren filtrazio bat gertatu zela susmatzen zera. Vale? Eskaera honetan, eta hau da importantea eta kontatu nahi duguna, bidalitako eta jasotako mesua komunikazioaren oinarrizko xehetasunat, txaten eta multimedia fitxategien segurtasun kopiak eta komunikazio erregistroak eskatu dira. Eskaera hau Guardia Zibilaren unitate zentral operatiboaren mugikorraren azterketa baten ostean dator. Hau da, bere mugikorra aztertu dute dagoen hor, baino hala ere nahi dute WhatsApp eta Google datu hauek ematea mesularitzako aplikazioetara sartzea eta ikerketarako informazio garrantzitsua lortzeko. Ez baduzue ja kokatu zein den ikerketa hau, hau dator Alberto González Amador, Madrigo presidente Isabel Díaz Ayusoren bikotekidea dena, bere momentuan eginbide penalak zehaztu zituen informazio ohar bat zabaltzen ondorioz egiten ari dena. Ohar hori martxoaren 14an argitaratu zen, ja komunikabidetan agertu zen martxoaren 12an eta 13an informazio bat argitzeko. Hor utziko dugu. Orduan, hau guztia kontatuta, eskaera kuriosa. Hau da, eskaera kuriosa alde batetik, ez bakarrik WhatsAppi eskatzen zaiola chat informazioa, mesuen informazioa, baita Googleri ni suposatzen dut, edo imaginatzen dut, badazpada ere Googleek badauka WhatsAppen kopia, normalean egiten Android mugikorretan askotan egiten dena, hori aprobetxatzeko eta esateko, hemendik ez badago, hemendik ematen ez badiete, beste partetik hartuko dugu. Baina, matiz guztia, hemen doa, WhatsAppeko komunikazioak teorikoki zifratutak daude. Hau da, WhatsAppek teorikoki ez daki ze eduki dauzkan mezuak. Badaki nora ze egunean ze orduan dei bat balitz bezala eta nola bidali den, argazki bat bada edo dei bat egin bada WhatsApp bidez edo testu mezu bat bada, baina zer gehiago. Orduan,
ze lortu dezakegu daukagu, euskaraz esan da daukagu nor-nori. Nor, baina dukia ez. Baina zer ez daukagu. Claro, komunikazioaren aspektu guztiak ez dauzkagu. Daukagu, nondik nora joan diren mezuak. Orduan, segin dezakegu honekin edo ze... Baitu, epaitegiak eta teknologiari buruz egiten dudanean bi arazo nagusi eta berri honetan agertzen direnak kontatu nahi dituk. Lehenik eta behin, kasu are eta gehiagotan eta noski mediatikoak direnean oso azkar ezagutzen dugu konfidenzialak izan behar diren gauzak. Hau da, epai oso mediatiko bat azken asteetan agertu dena eta hurrengo egunean ez dakize digital edo periodiko da nahi dizuna argitaratzen du bideo osoa, ez daki noren deklarazioa, hori dela konfidenziala, ez da publikoa. Orduan, lehenik eta behin, egin behar dutena justizian, nire ustez, hau, bueno, eske justizian baita ere dago dagoen bezala, baina egin beharko zena, eta gero ja egin aldutena, baina egin beharko zena da fitxategi horiek ez dakin metadatuekin jakin alden nor bidali dion nori, fitxategi hori, nor filtratu duena. Eta filtratu duena noski izun ejemplar. Bueno, edo ez izun ejemplar, behar dena, baina hori ez gertatzeko. Hori lehenengo arloan. Bigarren arloan, hau gertatuta, egin ikusten duguna da, pertsona hau kargo bat dena filtratu du informazioa. Vale, bere WhatsApp ikertuko dugu, ikertu aldugun bezala beste komunikazio neurriak, eta zera aurkitzen dugu? Aurkitzen dugu pertsona hau orain dela 3 edo 4 egun bere mugikorra aldatu duela, eta ja ez daukala normalean jende asko egiten du, odo ni gutxienez nire bezero asko egiten dut, esaten dio. Daukazu WhatsAppen mezuak, eske mugikorra aldatu nuen orain dela, ez daki zergatik guztiok aldatzen dute mugikorra nire bulegora etorri baino lehen. Ojo detaila. Eta ez daukate mezuak, inor ez du WhatsApp, zuk esan duzu bezala, ematen duen baliabide bat. Hau da, zu mugikorra, ez mugikorra aldatzerakoan, edo zein momentuan sartu alzara eta egin zure mezu guztien segurtasun kopia bat, eta zure telefonoan edo gainera Google Drive-ekoa kontu batean, hor utzi kopia hori, edo zein momentuetan zure telefonoa puskatzen bada edo telefonoz aldatzen baduzu, telefono berrian edo daukasun gailu berrian berriro ere zure kopia berreskuratzeko eta mezuak guztiak, zure historia guztia hor izateko. Oso jende gutxi egiten du. Gutxienez partikularrak, ez daki profesionalak egiten duten. Gauza bat esango dizut, honi konkretuki erantzun da. Horrelakoak egiten dituztenak uste dut badakitela ze egiten nahi duten. Zergatik, ni ezer egin gabe iPhoneen kasuan nire WhatsAppeko historiko guztia daukat 2008-tik. Eta 2008an gaude. Osea, 4 urte terdi dauzkat hemen jarrita. Telegramen kasuan, haien zerbitzarietan dagoenez, sin más. Baina, ez da hain erreza. Gainera, pausuz pausu nola bideratzen zaitun aplikazioak zure segurtasun kopia berreskuratzea, ez da, eta segurtasun kopia esartzera, ez da hain erreza, hori ukatzea. Orduan, kontu hauek apropos egiten dira. Hori, fiskat kokatzeko, bueno, edo nik uste dut apropos egiten direla, ez dakit, agian jendeak ez du, bueno, eske jendeak ez du irakurtzen. Nire esperientzia personala kontatuz... Ez que zin dut ezer defendatu hemen. Bueno, nire esperientzia personala kontatuz, ni 2000 eta uste dut amazortzitik, baina hori zen lehenengo momentua mugikorra aldatu nuenean, eta egin nuenean, zeren aukera lehen momentuan izan nuenean, ez dut nahi sekurtasun kopiak egitea eta utzi bakean. Eta berriro ere WhatsApp ez zuen notifikatu aukera hori, hori geratu zen limboan. Baina bai, 2000 eta mazortzi edo meretzi mugikorra aldatu nuenean, egin nuen, baina bakarrik kopia egin, mugikorra utzi, mugikor berria hartu,
kopia deskargatu eta ja ez du jarraitzen. Hau da, bakarrik egiten ditu kopiak, pasatu behar ditu denean, eta bidaltzen ditut, eta mugikor berrira. Eta egiten du zergatik, ikusi dudalako, nire lanean, kasu askotan, erabilgarria dela. Eta jende asko, zoritxarrez, ez dute esango epaitegietan galtzen duela bere eskaerak, posible da, ez dakit zergatik konkretuki, baina proba gutxi izateagatik izan daiteke, eta agian proba hori gauzak aldatuko leike. Eta azkenengo gauza kasu honetan, WhatsApp zer erantzungo du? Hor dago gakoa. Bueno, lehenik eta behin, filtrazioen kontua ez dudala pasatu nahi, pizkat matiz bat egiteko. Alde batetik, egia da, en fin, auzitegi batean gertatzen dena bakarrik, bueno, auzitegi hori edo bista hori ez bada publikoa eta zu gogoratzen ari duzun kasua ez da publikoa, azkenean bat baino gehiago, hau justu aste honetan pasadena, baina azken egunetan gertatu dena ez da publikoa, tema oso sensible bat delako. Orduan, auzitegi horretan dagoen parteren bat, hau, prentzara filtratu du. Nola ekiditu hori? Metadatekin ez. Metadatekin ziurez ez. Segin leike egunkari hauek, bueno, egunkari komunikabi hauek kasetariak filtrazioak argitaratzen dituzten hauek egiten duten bezala bere markaiagoa jartzea bideoan, berdin egitea, jartzen auzitegi tal, parte honetara emandako kopia. Bai. Claro, horretarako baliabideak behar dira. Eta ez dauzkate. Behar da teknikari bat, bideo hori hartzen, eta kopia horiek baina egia esan da hori da ikusten duzun bakarra, kasetariari eskatu behar zenioke kopia hori, eta hori eginda agian pizka bat konstituzioaren kontra. Claro, eske kasetariari daukatelako sekreto profesional. Claro, hori ekiten du bideoa bera argitaratzea. Ez du ekiten areto horretan gertatu dena kasetari bati eskontatzea berak argitaratzeko. Orduan, arazoa ez da teknikoa kasu honetan. Zer erantzungo du WhatsApp? Nire iritzia da erantzungo duela haiek ez dutela informaziorik mezuaren edukiari buruzko kontuetan. Zifratua dagoelako, eta egia da. Mugikor batetik bestera, zifratzen dira mezuak, eta WhatsAppeko zerbitzarian gordetzen dena, dira karakter txurro batzuk ezin direla desifratu. WhatsApp ez daki nola desifratu hori. Claro. Edo hori esaten du hemen gutxienez, bere politikan dago idatzita. Hori esaten du. Orduan, erantzuna hori izan beharko leike. Beste zerbait erantzuten badute, edo informazio hori azkenean ematen badute, frogatzen du bai daukatela. Frogatzen du, ez dutela egia esaten, basikamente. Bai. Orduan, hori izan behar da erantzuna teorikoki, eta hortik aurrera, kasu honetan, eta izan leike beste kasua berdin zaigu, hori erantzun da, beste guztia ez dauka importantziarik, ez dauka garrantzirik. Hau da, zu beste pertsona batekin bidali dituzun mezuak, ez badakigu zeri buruzkoak diren, ez da froga esertarako. Horrela da. Ni hitz egin dut beste pertsona batekin, patatei buruz. Berak bada ez daki zertan sartuta, ni ez daki, ezin da demostratu. Oso froga leuna da, ez da froga ere, da indizio bat edo, baina... Eta orokorrean, kasu hau, konkretuki, niretzat, eta ja sargaitezke movida politikoetan, niretzat, kasu hau berez ez dauka zentzurik. Hau da, ohar horretan jartzen diren informazio guztiak, eta gaur goizean irakurri dut ohar informatibo hori komunikabidera bidaltzen dena pizkat argitzeko eta jartzeko los puntos sobre las ies, ohar horretan bakarrik esaten da ja egun horretarako publikoa zen informazioa. Komunikabideetan zegoelako. Eta momentu honetarako ja badakigu auzitegian berak esan duelako nork filtratu zuen korreo hori.
izan dela konkretuki presidentaren laguntzaile bat. Orduan, edo berak esan du, teorikoki. Orduan, hortik aurrera, hau guztia montatzea jakiteko nondik etorri da informazio, komunikabideetan zegoen. Osea, tiponek prentsa bat montatu du, ordenatuz komunikabideetan zegoen informazioa. Zertarako behar dugu gehiago. Baina, bueno, ja, nire iritzia. Bueno, iritzi buruz asko esan dezakete, baina bueno, investigazioa ez dago inoiz gaizki, eta ezin dugu baita ere gauzak bakarrik epaitu ondorioaz ikusi. Hau da, naiz eta ni egin ilegala den gauza bat, de todas maneras, hau gertatuko zen. Bai, zu egin duzu ilegala den gauza bat. Ja, hori egia da, baina egia da ere justu duela minutu bat komentatu bezala, hain publikoak egiten direnean kauso judizial guztia hauek ez dela onuragarria, esango nuke donorrentzat. Hori da hartu behar den ondorio nagusia, baina hori guztio, justizian gertatzen dena errespetatu, baina ez da gertatzen. Hor mezu importantea titulol egiteko, titulol motza daukazu. Bai, ez daukagu asko kontatzeko, baina zerbait badago. Venga, titulol egingo dugu orduan. Titulol. Oso motz titulo, ja, ni ezin nauzu harritu. Hori ja argi dago. Baina saiatuko naiz. Hainbat gauza ikusi ditut, ja. Tenisa ikusi duzu, Inigo? Carlos Alcaraz ikusi dut. Bueno, hori da baia. Carlos Alcaraz eta beste hainbat tenistak jokatu duten Australiako Opena ikusi dut. Ikusi duzu? Bai. Wii Sportsen bidez emanaldiak egin dutena Australiako Openeko telebista ofizialak. Hau da, berak partido batzuk pasatu du bere kanal ofizialetik, baina ez zuzeneko irudian, hau da, jokatzen den momentuan eta mundu errealean baizik eta egin dute partidu simulatu bat, zuzenean Wii Sports erabiltzen, hau da, Wii Sports jokoa erabiltzen, eta zergatik gauza original, edo nahiko originala da, baina eske formatu honen arrazoia da, Australiako Openeko telebistak ez dituelako txapelketako partidu guztien telebista eskubideak, hori Eurosport bezalako telebista katei saldu zien, eta partidu hori emateko telebista eskubideak urratu gabe, okurrentzia hori izan zuten, eta ez da lehenengoa, ez da hain originala, badakigu beste hainbat pertsonek modu partikular batean, baita ere kirolesko emanaldiak egin dituztela bere kabuz, FIFA edo NBA Live edo horrelako bideojokoak erabiliz partidua nola bait ikusteko edo replikatzeko. Ikusi dut gainera, ez dut orain topatzen, baino kontua izan da hori, arraro irudi arren YouTubeko YouTubeko kanal ofiziala ez dauka eskubiderik partidu hauek emateko. Badauka baina saldu ditu. Bai. Ez dauka saldu dituelako. Bai, kontua izan da, pizkat irudiren bat jartzearren eta gure ikusleek ere ikustearren zein da movida hau, horrelako estiloan emandako partidak izan dira, 3D errekreazio bat eginda, hori erakusteko, ez? Erakusteko pizkat nora zen partida, baina zuzenean irudi horiek eman gabe.
Curioso. Eta Nintendori publizitatea egiten, no? Bueno, a ver, ez da Nintendoren teknologia. Beito, a ver si Nintendo etortzen dela a ver, eskatzen. Ez da Nintendoren teknologia eta azkenean 3D cartoon estilo generiko bat da. Bai, baina jokoa Nintendorena da eta Wii baita ere. Ja, baina jokoa ez da erabili eta bere teknologia ez da erabili honetarako. Izan da, hori, irudiak interpretatzea eta irudimentzotan jartzea renderizazio teknologia batekin. Hemen Nintendo ez da sartu, baina, claro. Badakigu Nintendo ez daela oso laguna bere jokoak streamingena. Gainera, paralelismo hori egitea oso erreza izan da. Ziurrenik hori gaizka esango du gehiago. Claro, paralelismo hori egitea oso erreza izan da, baina principios Nintendoren teknologia ez da erabili. En fin, Borja, eskerrik asko berri hauek ekartzeagatik eta komentatzeagatik, eta bi aste barru espero hobeto gotea eta gurekin berriz. Ni baita ere, eskerrik asko Inigo eta entzule guzti hurrengo programan arte. Minutu gutxitan, segundu gutxitan, egongo gara gaizkarekin, Nintendo Switch biari buruz hitz egiteko, aurkeztu den Nintendo azken egunetan.